xe. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun umiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuak izateko. Erruki, jauna, Kristo erruki, erruki, jauna, erruki behakigula jainko guztiz altsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. On guztien iturriz eran jauna, entzun gure otoitza, zure argiak argi egin bezaigula, zuzen dena ezagutzeko, eta zure laguntzak indar eman betetzeko. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zure gire eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Erregen liburgi, egun haietan eniaz, oro dela jainkoaren endira etorri eta hango hartzulo batean sartu zen. Jaunatuna esan zion, atera eta zaude mendian jaunaren aurrean, jauna igaroko baita. Ara, arren aurretik, aize zahar ondura izan zen, mendiak urratzen zituena, eta arkaitzak korrokatzen zituena, baina jauna ez zegoen aizean. Aizean ondorean lurrikara bat, baina jauna ez zegoen lurrikara. Lurrikaren ondorean zua, baina jauna ez zegoen zua. Zoaren ondoren, aize goxoa zuzmarra. Ura entzun orduko aurpegia soingainezko estali zuen Eliasek. Aterazion eta zuki gelditu zen hartzuloaren aurrean, eta mintzo bat etorri zitzaion. Zerra bizera hor Eliasek erantzun. Jauna, diren guztien jagoikoa, zuganako garez zutan nago, Israelgo semeek zure elkargoa bazterra utzi dutelako. Eta aldarean irauli eta zure profetak ezpata zien dituztelako. Ni bakarrik egiten eta ni ere hil nahi naute. Jaunak esan zion, zoaz atzera, etorri zeran bidetik, basamortuan arrena, Damaskora. Ara iritsitakoan, gantzutu ezazu Israel txikiako errege. Gantzutu ere. Nintxi semea, Israelgo errege, eta zure ondoreko profeta bezala gantzutu Eliseo Zafaten semea. Abel mejorakoa. Jauna esana. Jauna
Nik ordea hau diozuet, emakumeari irrikaz begiratzen dion guztiak nahaskuruarekin ezkontza bere bihotzean. Beraz, zure eskuineko begiak arriskuan jartzen bazaitu, atera ezazu eta bota. Hobe duzu gorputz atal bat galdu, gorputz osoarekin su leizean bukatu baino. Eta zure eskuineko eskuak arriskuan jartzen bazaitu, moztu ezazu eta bota. Hobe duzu gorputz atal bat galdu, gorputz osoarekin su leizean bukatu baino. Agindua dago hau ere, emaztea uzten duenak eman bezaio ezkontza hausten duelako agiria. Nik ordea hau diozuet, bere emaztea uzten duenak legez kontrako ezkontza izan ezik, ezkontza nahasteko bidean ipintzen du, eta utzitakoarekin ezkontzen denak ezkontza nahastea egiten du. Jaunak esana. Gaurko lehenengo irakur gaian agertu zaigu halako errealitate bat, Eliasek bizitu zuena, eta askotan guri antzeko gertatzen zaigu. Jangoikoaren bila zebilen. Jangoikoak nolabait ere berari gauza ulertzera ematearen bila, eta gauza harrigarrietan, ikusgarrietan bilatzen zuen jangoikoa. Haize bolada izugarri bat, keabizko indarra zeukena pastu zen, baino anetzen jangoikoa. Gero lurrikara bat, dena tardarka jarri zuena, horre ez zegoen. Gero sute handi bat, eta horre ez zegoen. Eta jangoikoa artitu zuen, haize, xamur, goxo eta suabe batean. Hortxe artitu zuen gauza sencillietan, txikietan, askotan artitzen bere jangoikoa. Hemos escuchado esta lectura del Antiguo Testamento, del libro de los Reyes, en que Elías estaba esperando a Dios y en medio de fenómenos impresionantes no lo encontraba, y al final una pequeña brisa es donde encontró, porque estaba allí Dios, era lo que manifestaba la presencia de Dios. Jesús también en el Evangelio en tantas ocasiones nos hace ver la importancia de las cosas pequeñas. Vemos Jesús que vive una vida humilde, una vida sencilla. No vive en un castillo de la época impresionante. No nace en una familia aristocrática o poderosa o rica. Nace en una sencilla familia de Nazaret, que José era carpintero, gente honrada, trabajadora, humilde. Después nace precisamente en un portal en Belén, de una forma pobre entre animales. Vive de una forma sencilla hasta los 30 años, entiende que trabajando seguramente de carpintero. Después, los 3 años que pasó de vida pública, no tenía dónde reclinar la cabeza. Vemos a Jesús que muestra su grandeza no en aquello que llama la atención desde fuera, teniendo unas ropas llamativas o una corona con piedras preciosas o con metales impresionantes. No, vemos a un Jesús que muestra la grandeza en lo pequeño, en lo auténtico. Él mismo nos ha enseñado lo que tiene valor muchas veces es lo más pequeño cuando se hace con el corazón. Un vaso de agua dado con cariño a una persona que tiene sed tiene un valor inmenso para Dios. O aquella moneda que echó la mujer viuda que era pobre, una moneda pequeña respecto a otras monedas enormes que estaban echando otros para que les viesen cómo echaban, tenía un valor muchísimo más grande a los ojos de Dios, y Jesús nos hace entender esta realidad, el valor de aquello pequeño, que tenemos que buscar en lo cotidiano, en lo pequeño a Dios. Gestos pequeños, de cariño, de ayuda, pueden tener un valor inmenso a los ojos de Dios. Podemos encontrar a Dios en nuestra cotidianidad, no hace falta que hagamos cosas impresionantes que vayan a salir en los libros de historia. Basta en ese día a día tratar de seguir lo que Jesús nos ha enseñado, hacer buen ambiente alrededor, querer al prójimo, horrek balio du benetan, eta evangelioa, eta benetan irakurtzen dugun aldiro, jakoikoak errealitate hori ulertzera ematen digu. Gauza txikietan, eguneroko gauzetan, jakoikoa arki dezakeguna.
eskatuko dugu gaurko egun honetan sufritzen ari diren guztien alde, gerrak, gaitzak, krisialdi ekonomikoak guzti horien alde eskatuko dugu, Jaungoikoak indarra eman dezaien, senideengan laguntza harki dezaten, eska dezaien jaunari. Gure hilakoak ere gogoan hartuko ditugu gaurko meza santuan bereziki, Jose Gorostegi jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezan, eska dezaien jaunari. Entzun eta bihotzez egiten bizkizu gure eslaria, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Begionez, begira jauna, aldadeko gure zerbitzuari, gure eskaintza zuretzat atsegingarri izan dadin, eta gure maitasunarentzat sendogarri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, gorakilotzak, eskerrak Jaungoiko gure jaunari, egokira bai eta zuzen honai eta beti zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz santu, Jaungoiko alguzidu betieko horri. Ona zeralako egin zenuen gizona, eta bere erruz galduta zegoena, erosi egin zenuen errukiz beterik Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Beronen bitartez, aingeruek zure haunditasunak goresten duten. Espiritu doaksuek zure ospea adoratzen. Goiko indarrek zuri hausure zagur egiten. Ostasu berak bainitu, zerutar guztiak elkartzen. Onar ezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotsak. Santu, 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 diren guztiek santu egizkizu bada, ogitargo hauek zure espiritu egizuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikoala, ogi hartu eta eskerrak emanez atitu zuen eta bere ikasleen eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok utatik, hau bere gorputza bada zuentzat emango dena. Afalondoan berdin gabizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleen eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok utatik, hau nere odolaren karizagatan, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere horigarri. Hau da, sinismenaren misterioa.
dugulako. Eta apalik eskatzen duzugu Kristoren gorputz odolak hartzen dugunok Espiritu Santuak bat egin da izala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin. Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean joan diren gure senideak, bereziki Jose, apaizan eta hildako guztiak aritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza eritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria doaxuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zeitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko alduztitun hori Espiritu Santuarekin batean, jainkotak bizi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiak jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure eta zerura zera, santu izan zure izena, eta berriz zure erreinoa, egin berriz zure naia, zero bezala berrere, erailuz aurreko eta zoia, bakatu gure zera, gure bezalien hartazio atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emai guzu bakea gure egunotan. Zure erronkiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estuarietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain daudela. Jesu Kristo gure jauna zutesana da apostoluei bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoaren bezala, emaiozu elizari bakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren bakea beti zuekin. Eta emaiozu bakea ekarri. Jangoikoaren bizotza, zuk zen duztu publiko bekatua, Hona hemen, jangoikoaren bizotza munduko bekatua kentzen duena, zoriontsua jaunaren maila deituak.
egin dezagun otoitz. Jainko guztizona, zuk emandako sendabide honek gure gaiztakerietatik atera gaitzala, eta bide zuzenera eraman Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen.